Arkaitz Kanok 1980ko hamarkadan giroturiko twist novela kaleratu berri du. Gure historia hurbilaren zenbait pasarte gordin fikzioaren ispiluaren aurrean jarri ditu. Benetako gertaera hoiek jartzen dituzu zuk menperatzen duzun ispilu deformante baten aurrean. Eta ni menperatzen dudan ispilu deformantea ez fikzio hori da. Errealitate bat, baina errealitate hori dago fikziozko pertsonai batzuetan islatua. Konta ezina dena kontagarri egin daiteke fikzioaren bidez edo artearen bidez. Politikoak hitz egiten dutenean edo hitz egiten da beti historio edo relato epifaniko bati buruz, non relato bakar batek alde guztiak asebetuko dituen eta justizia poetiko bat egingo den. Nire ustez hori ezinezkoa da. Gehiago da nire ustez relato bilduma bat egin behar dena. Eta horretan, hau da bat oso txikia, ez? Relato bat ez da izango inoiz inpartziala, ez? Edo askotan esatera, ez? Ni saiatzen naiz liburu batean alde batekoak aipatzen baditut biktima, bestekoak ere aipatzen. Ba, nik ez dut hain garbi ikusten, ez? Mina erauzia izan zaion literatura ez da literatura, ez? Zergatik gastronomia ez da artea, esaten du Moraza, gustatzen zuela. Pues ez da artea. Mina kendua izan zaiolako. Hala, disfrute hutserako egindako zerbait da. Hala, literatura beste politikoak izuzena izan behar. Hain zuzen ere, ez du izan behar. Eta azkeneko urte hauetako diskursoak eramaten zaitu, diskurso politikoak ez da orain krisi garaian oso nabarmena da, artea zerbait lujo superfluo bat dela sinistarazi digute, ez? Ez, osasuna ez dugu ikutuko eta estiketa ere ez? Hori da, ez? Sozialdemokraten, osasuna eta tal, horiek ez ditugu ikutuko. Eta zergatik ez da inorra usartzen, esatera, ez dugu ikutuko, ez osasuna, ez eziketa, eta ez da kultura ere. Horiek dira ez erotzeko, eta osasuntxu, eta ez, ongizatearen gizartearen pilareak dira.